Iluntzeon mundu guztiari, eta ongietorri Bizkaiko ezkerraldeko Arribitxira, ongietorri Portugaletera. Elai-alai dantza taldeak urtero antolatzen duen nazioarteko folklore jaialdian murgilduko gara, eta gaurkoan munduko makina bat bazterretatik etorritako herrialdeak izango dituzue hementxe ikusgai. Kenia, Brasil, Bolivia, Kazakhstan, Hungaria eta etxeko taldea, elai-alai dantza taldea. Beraz, zabaldu begiak, ireki belarriak eta gozatu. Hasi, Brasiletik hasiko gara. Pernambukoko estadura joango gara, Recifera. Recifen, 1.600.000 pertsona bizi dira. Brasil osoan 203 milioi pertsona, pentsa. Eta inauteri zaleak dira oso. Baita Recifen ere, ez bakarrik Rion, baizik eta Brasilgo ezkerraldeko eta iparraldeko zonalde horretan, Natal, Recife eta buelta horretan, Fortaleza inguruan ere. Kontua da, Recifen afroamerikar asko bizi direla, Afrikatik esklabuak eraman zituztelako Brasilera, eta hori gaurko dantzan ikusiko duzue. Odila izeneko dantza ekarriko digu Recifeko Ballet de Cultura Negra taldeak. Eta Odila dantza horretan, dantzariek maskara handi bat izango dute aurpegiaren aurreko alde horretan. Maskara horren bitartez, jainkoa haien barruan sartuko da. Eta jainkoaren gandik jasoko duten energia horrek indartsu eta bizkor mugitzeko aukera emango diete. Eta ez hori bakarrik, maskaren bitartez eta dantza horren bitartez, haien arbaso afrikarrekin jarriko dira harremanetan. Bienvenidos y bienvenidas al cuarto día de Festival de Folclore, el Festival Internacional de Folclore, el Elai-alai, que cumple 49 años. Y hoy es un día especial porque encima de este escenario van a pasar todos los países que han venido este año 2024 a disfrutar con vosotros y con vosotras de la magia del folclore internacional. Aquí vais a ver a Kenia, vais a ver a Brasil, vais a ver a Bolivia, a Kazajstán, a Hungría y al grupo de casa, al Elai-alai. Y vamos a comenzar por Brasil. Nos vamos a ir al estado de Pernambuco, a Recife, y el ballet o la Escuela de Cultura Negra nos va a traer una danza que nos va a llevar a las raíces de la comunidad de Recife, de la comunidad afroamericana. A través de las máscaras nos van a llevar hacia sus antepasados. Txalo bero bat, Brasilgo taldearentzat!
Muito obrigado, Brasildik, Ballet eta Kultura Negra, Recife, txaloak! Bueno, indara apur bat hartu duzue, bai ala ez? Erto, bueno, hegaldian, Hego Amerika albo batera utzi, eta Europa eta Asia arteko lurralde batera ailegatuko gara. Esateko dago, Kazakistanetik Hungariara badaudela herrialde batzuk, Kazakistanera joango gara gero, baina orain Europa barruan geratuko gara, Hungarian hain zuzen ere. Baina ez, Hungariak daukan mapa fisiko horretan. Izan ere, orain dela makina bat hamarka da, Austro-Hungariar imperioa deusestatu zenean, apurtu zenean, txikitu zenean, banaketa egin zuten. Eta banaketak egiten direnean, mugak jartzen dira. Eta mugak jarri izan zituzten, baina Hungariar guztiak ez zituzten herrialde berean batu. Errumanian geratu zirelako asko, Txekoslovakian ere geratu zirelako asko, eta talde hau, nahiz eta Hungariako kultura ekarri, Eslovakiako hegoaldean kokatzen den herri baten dauka egoitza. Eta Eslovakian egon arren kultura hungariarra daukate. Eta kasu honetan hementxe, ikusiko duzuen dantza horrek Errumaniara eramango gaitu. Eta Errumanian bizi den hungariar gitxiengoak daukan dantza bat izango da. Izan ere, hungariar gitxiengoa dago, Errumanian, biztanleriaren 6,6 izango lirateke, hungariarrak, Eslovakiako hegoaldean ere, makina bat hungariar bizi dira, eta Hungariako kultura da protagonista, Eslovakiako hegoaldean, eta kontua da, hementxe, bikoteka dantzan ikusiko dituzuela hungariarrak, bikoteka modu zirkularrean askotan, eta fikazaitezte mesedez, gizonek, mutilek, kapelan daukaten lora baten. Ez du lorea ematen, baina lorea da. Haientzat oso berezia den landare baten lorea. Beraz, Errumaniako gitxiengo hungariar horrekin geratuko gara. Nos vamos a ir hasta Hungría, nos vamos a ir hasta el Imperio Austrohúngaro, que una vez roto se crearon unas divisiones, se crearon unas fronteras y no a todos los húngaros y a todas las húngaras les metieron en el mismo país, ya que hoy en día, en 2024, el sur de Eslovaquia es una gran minoría húngara. Ciertas partes de Rumanía tienen muchísimos habitantes que se consideran pertenecientes a la cultura húngara y vamos a ir a Rumanía. Justamente a esa minoría nos vamos a dirigir de húngaros y húngaras que viven en Rumanía, que son el 6,6% de la población, poco más o menos, y nos van a traer aquí esas raíces húngaras que conservan, aunque no vivan en el mapa físico de Hungría. Y sobre todo nos van a llevar a unos movimientos circulares y de parejas, mucho más armonioso si queréis o más lento que lo que ha traído Brasil. Y también bello para ver y escuchar. Txalo bero bat, Hungariarentzat!
Hungariatik, ilos bai, taldea txaloak eurentzat. Bueno, bai, zuzeneko horretan entzun dituzue bibolinak, entzun duzue biolontxeloa eta tamborraren entzun duzue, ez da ohikoa, hungariarren repertorioan tamborra aurkitzea, baina gutxiengo hungariarraren Errumanian bizi den kolektibo horretan oinarritutako dantza honetan bai, tamborra sartu dute. Eta hau guztia eta gehiago entzun ahalko duzue bihar, izan ere bihar musika kontzertua eskainiko dute, bihar Barikus, uztailaren 26. egunean, arratsaldeko 7:00 Portugaleteko hotelean bertan, hoteleko terrazan, hemendik eta metro batzuetara. Hungariarren zuzeneko musika entzutearekin batera, oraintxe datorren Keniako taldearen zuzeneko musikare izango da biharko hitzordu horretan, gogoratu, arratsaldeko 7:00 Portugaleteko hotelean. Kenia aipatu dugu eta Keniara goaz. Kenia aipatuta batzuei segurutik Masai hitza ezagun egingo zaizu, ezta? Masaiak Kenia eta Tanzania artean bizi diren komunidadea handia dira, 850.000 biztanle daude gaur egun, Masaien artean, batzuk Kenian bizi dira, beste batzuk Tanzanian bizi dira, eta mendeetako historia daukate. Akaso, Afrikako tribu edo komunidaderik ezagunenetarikoa izango da dudarik gabe, eta Masaiak kanpamenduetan, asentamenduetan bizi dira, ostoz eta adarrez egindako etxola edo etxe zirkularretan, eta haientzat familia oso importantea da. Eta haien artean egiten dituzten erritualak ere. Urteetan zehar oso importantea izan da, komunidade horietan, mutilei egin izan zaien zirkustinzioa, sakilean egin izan dieten mosketa hori baita, emakumei eta neskei egin izan zaien ablazioa ere. Historia da urteetako eta dozenaka hamarkadetako historia izan da. Kontua da, gai honek eztabaida handia sortu izan duela ere Kenian. Eta duela gutxi Keniako gobernuak galarazi du, debekatu du ablazioa, ezin da, egin ablazio hori Kenian, legez debekatuta dago, baina zirkustizioa mantentzen da. Oraindik ere egiten da Masaien komunidade batzutan. Eta dantza honetan, zirkustizioaren erritoan, dantzatzen den dantza bat ikusiko duzue, mugimendu batzuk ikusiko dituzue. Kontua da, zirkustizioaren errito horrek 3 eguneko iraupena daukala. Eta zirkustizioaren aurretik eta atzetik, mutilak hainbat proba pasatu behar ditu, hainbat gauza egin behar izaten ditu herri horretan. Nos vamos a ir ahora a Kenia. Y recordaros que tanto la música que habéis escuchado del grupo húngaro como del grupo keniata la vais a poder disfrutar mañana en el Hotel de Portugalete a las 7 de la tarde, ya que van a realizar un concierto musical en la terraza del hotel, que está a unos metros de aquí. Mañana, 7 de la tarde, día 26 de julio. Deciros que Kenia nos va a llevar hasta la cultura masái. En la cultura masái existen en estos momentos 850.000 personas repartidas entre Tanzania y Kenia. Y para ellos y para ellas son muy importantes los rituales. Y en la danza que nos van a traer ahora mismo vais a poder ver unas danzas que se hacen en el ritual de la circuncisión, que todavía se mantiene en Kenia. La ablación ha sido prohibida por ley hace poquitos años por el gobierno de Kenia, pero la circuncisión todavía se mantiene y en algunas aldeas se hace todavía, y antes y después se baila lo que vais a ver ahora mismo. Os pido un fuerte aplauso para el grupo African Tumbas. Yeah.
wageni wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Jambo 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 bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Jambo jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Kenya yetu, kuna matata. Jambo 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 bwana, Shwana habari gani? Haya wageni wakaribishwa Kenya yetu, Afrika tuko wewe. Jambo jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Kenya yetu, kuna matata. Jambo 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 bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Kenya nchi nzuri, hakuna matata. Nchi ya kupendeza, hakuna matata. Nchi ya maajabu, hakuna matata. Makaribuni yote, hakuna matata. Oh, jambo bwana, hakuna matata. Oh, Kenya yetu, hakuna matata. Hakuna matata. Hey, hakuna matata. Strong, strong, Pachukwalete. Hakuna matata. Kenya, oh Kenya nchi nzuri, hakuna matata. Oh Kenya nchi nzuri. Ah, good, good. Oh Kenya nchi nzuri. Oh Kenya ya amani. Ukienda Bolivia, hata kule Brazil, nanyi wa Kenya wote, hakuna matata. Oh Kenya nchi nzuri, nchi ya kupendeza, hakuna matata. Nchi ya maajabu, hakuna matata. Karibuni nyote, hakuna matata. Kenya ya furaha, hakuna matata. Wageni kwa wapenda, hakuna matata. Oh, jambo bwana, hakuna matata. Oh, Kenya yetu, hakuna matata. Ah, jambo yote, hakuna matata. Ah, Kenya yetu, hakuna matata. Ah, karibuni, hakuna matata. Kenya yetu, hakuna matata. Na nyimbo tukwalete, hakuna matata. Chezeni kwa furaha, hakuna matata. Oh, jambo bwana, hakuna matata. Oh, Kenya. Shwana. Shwana. Haya. Rama. Haya. Haya, haya. Haya, haya. Haya. Sa. Chwa, chwa. Chwa. Haya.
Sua. Hakuna matata. Hakuna matata. Asante. Nairobitik, Keniatik, Afrikan tumbas! Bueno, lehen aipatutako errituaren ostean, Hakuna Matata ezaguna etorri da, suahilieraz, abestutako abestia da, eta jakin masaiek badaukatela haien berezko hizkuntza, bal izeneko hizkuntza, baina badaukate ere gehienek suahilieraz edo ingelesez hitz egiteko gaitasuna. Ez daukate zelango arazorik eta hizkuntza hori guztiak menperatzen dituzte. Bueno, ikusten dituzue, Kazakstango musikariak holtza gainera igotzen, eta kasu honetan munduko herrialde haundi, basati eta erraldoi batera gerturatuko gara. Aurrekoan esaten izuen bezala, munduan herrialde haundienen artean 9. postuan dago Kazakhstan. Aurretik, Estatu Batuak, Errusia, Txina eta beste gutxi batzuk baino ez ditu. Hedaduraz, ikaragarri handia da, eta estepa dago goian, sasi basamortu batzuk hegoaldean, eta hementxe ikusi eta entzungo dugun lehenengo dantzak eta kantuak estepara eramango gaitu. Estepan, gazteek olgetako eta kirolean jarduteko aukera izaten dutelako, kirol ezberdinak egiten dituzte, ondo pasatzen dute, arkutiroa, kirol horietariko bat da, eta arkutiroari ere keinua egingo diote naz, dantza taldekoek. Naz, Astanan dago, dantza talde hau Kazakstango hiriburuan kokatzen da, eta Asia eta Europa arteko zonalde horretan dagoen kultura eta folklorea ekarriko digute. Karaiorga izeneko abestia ekarriko digutere, eta bakarlari batek abestuko du zuen aurrean, Karaiorga abestiak Kazakstango sustraiei begiratzen die, antzinako ohituretan oinarritzen den abestia izango da. Eta amaitzeko, Kazakstango umeen mutil txikien indarra eta neska txikien edertasuna izango duzue hementxe. Nos vamos a ir a Kazajstán, que es uno de los países que por tamaño es uno de los más grandes del mundo. En la lista de los países más grandes lo encontramos en la posición número 9. Por delante, pues solo tiene casi a Estados Unidos, a China, a Rusia y a pocos más. Es un país enorme y es un país rico en cuanto a la fauna, en cuanto a flora, y se divide en la zona norte, donde encontraríamos la estepa, y en la zona sur, en la que hay varios semidesiertos. A través de la primera danza nos van a llevar a la zona norte y contaremos con distintos guiños a deportes y juegos que hacen los jóvenes y las jóvenes kazajas en la estepa. También disfrutaremos de una canción llamada Karaiorga y luego también nos acercaremos al mundo de los niños y las niñas kazajas. Txalo bero bat, naz taldearentzat!
жорға болмаса бидің сәні келер ме? Көсетек көйлек кимесе қыздың сәні келер ме? Ал қанекей жолдастар, біреуің шық тойбастар, той дегенде дейді екен домалайды қубастар. Ей, қара жорға ойнаңдар, той десе де қоймаңдар, қос жүректің шаттығы дәл осылай тойлаңдар. Келе берме сын қайға, дәл осындай күн қайға, ойнаңыздар жамағат, билеңіздер қандайда. Жігіттер, жарықтырған үміттер, шыққанша тоқтама маңдайыңнан тұнықтыр. Биле қыздар тұрады, сауық сайран тұрады, жауласын бір от сезім, жүректерден сұрады. Ей, қара жорға ойнаңдар, той десе де қоймаңдар, үш жүректің шаттығы дәл осылай тойлаңдар. Келе бермесін қайға, дәл осындай күн қайда, ойнаңыздар жамағат, билеңіздер қандайда. Биле сұлуым, қандай ғажап күлуім, сыртылдасын саусағым, былқылдасын буым. Анау тұрған бойжеткен, сүйкімді дау ойнеткен, талай жігіттер жүректерін сөйлеткен. Ей, қара жорға ойнаңдар, той десе де қоймаңдар, қос жүректің шаттығын дәл осылай тойлаңдар. Келе бермесін қайға, дәл осындай күн қайда, ойнаңыздар жамағат, билеңіздер қандайда. Қара жорға, қара жорға, қара жорға,
Txalo bero bat, Kazakstango taldearentzat. Nas, talde folklorikoa, Astanatik zuzenean. Kazakstan erraldoia albo batera utzita, Hego Amerikara urreratuko gara, Boliviara goaz. Boliviak aurreko nere esaten genuen Andeak ditu, iparraldean Amazonia dauka, eta hego edo erdi ekialdean lautada zabal eta handiak baditu Boliviak. Eta kasu honetan, Boliviako La Pazetik etorritako dantzataldeak Manuel Acosta taldeak ekarriko digun piezak hegoaldera begira jarriko gaitu. Izan ere, Boliviako hegoaldean Tarija izeneko herria dago. Argentinako iparraldeko mugatik kilometro gutxira baino ez dago muga hori. Argentinan iparraldean, iparmendebaldean badaude Salta eta Jujuy eta Andeetako zonalde hori, handi kilometro gutxitara dago Boliviako Tarija herria, hegoaldean. Las Tobas izeneko komunidadea izaten zen protagonista zonalde horretan urteetan, eta komunidade hori ezagutuko duzue dantza oso koloretsu baten bitartez. Gerlariak ikusiko dituzue, bai mutilak eta baita neskak ere. Eta mutilek eta nesken erropetan ikusiko dituzue Boliviako animalien larru zati batzuk, luma zati batzuk, Boliviako animali esanguratsuenak hain zuzen ere, jaguarra, puma, kondor haundia, Boliviako ikur haundietariko bat. Eta Las Tobas izeneko komunidadeak dantza sendoa eta indartsua erakutsiko digu. Vamos a dar la bienvenida al grupo de Bolivia, nos viene desde La Paz, el grupo folclórico Manuel Acosta, que durante muchísimos años ha estado recorriendo distintos países, tanto de Europa como de Sudamérica, dando a conocer el folclore boliviano. Nos van a llevar a la ciudad de Tarija, al sur de Bolivia, y nos van a hablar de la comunidad de Los Toba, una comunidad muy antigua que guarda mucha relación con la fauna de Bolivia. Fijaros, porque veréis piel de puma o jaguar y alguna pluma del gran cóndor boliviano. Txalo bero bat, Boliviarentzat! Sí. Sí, hola, sí.
pa, isa, si pa.
Boliviatik, La Pazetik, Grupo Folkloriko Manuel Acosta, txaloak! Segerren bat faltaiaku, egune amaituteko, eta elai-alai dantza eta musika taldeko dantzariak eukingo duguz, amentxe, holtzaganien, ametik eta segundu bitxire. Atzo, Gipuzkoan inguruen eta Nafarroan inguruen berbain euzuen. Gaur, Bizkaiko jotak eta gorularizek izango dozuez amentxe, zeuen begizen aurrien. Gorulariakaz hasiko gara. Gorulari berbaren atzien zer dauen jakingurako badozue behintzet, hause da momentue. Nik neu behintzat gaur ikasi dotelako. Enek izen eta ikasi indot gorue, antxinako baserrietan egoten zan josteko errobera txikize zala. Olako errobera moduko bet, eta arie sartu iten zan erroberatik, eta baserri zen antxine holan jostu iten eben. Eta joskinen dantza izaten zan gorulariena. Goruagaz ibilten zanana gorulariaren dantza. Eta ikusingo dozuez, arkudantzan eta olakoetan beti izan diran jantzi, baltz, gorri eta zuri horrekaz andrak jantzite. Eta horrek jantzitzen nundi datoz. Bantza, Bizkaiko baserrietara etorten ziran Nafarroako andrak eta neskagaztiek neskamelanetan eta zerbitzari etorten ziran. Bizkaiko baserrietan egoten ziran eta eurek ekarritako jantzizek ziran. Azpigonan, koloreak agertzen ziran, zintak bebai, eurek ekarritakoak eidire. Eta gorulariak azbatera, gero, Bizkaiko jotak etorriko dire. Arratien eta batez Durangaldien nagusi izan diranak, urtietan zehar. Eta Bizkaiko jotak aitatzea, Maurizio Aldaiturriaga eta Leon Bilbao aitatzea da. Eurei esker, pandero jole eta albokari haundi bi horrei esker, urteetan eta urteetan, Arratien eta Durangaldien Bizkaiko jotek iraundabelako. Vamos a dar la bienvenida al grupo de casa, vamos a ver y escuchar al Elai Alai, que hoy nos van a traer la danza de gorulariak y las jotas vizcaínas. Jotas vizcaínas que vienen sobre todo desde Arratia y desde el Duranguesado. Y a través de la danza de gorulariak van a hacer un guiño a las antiguas costureras y costureros de los baserris, ya que utilizaban una rueca, una pieza para bordar y coser y sobre todo hilar, que hace muchísimos años que se dejó de utilizar y que da el nombre a la danza gorulariak. Txalo bero bat, Elai Alai dantza taldearentzat.
Horatzean, gure atzean, elaialaiko dantzarien eta beste taldeetako dantzarien atzean, olako oial handi beltz bat ikusten duzue, ipintzen duena, 59. nazioarteko folklore jaialdia. Eta alboan, dantzari bat. Eskultura aparta, berezia, herri honentzako, eta taldearentzat. Nestor Basterretxea eskultura handia Bermeon jaio zen, 1924 urtean. 2024 urte honetan, Basterretxearen mendeurrena bizitzen ari gara. Bizkaia eta Euskal Herri osoan, ari dira, bereari begirako omenaldiak, erakusketak, hitzaldiak eta bar luzea prestatzen eta egiten. Eta Nestor Basterretxea duela 10 urte hil zen, 2014 urtean. Baina horren aurretik, jaialdi honi sekulako oparia egin zion. Dantzari baten eskultura handia. Eta opari hori egingo diote orain elkarri 2024 urte honetan, gurera, Portugaletera, etorri izan diren herrialde hauek guztiek. Elaialai dantzataldeak, Basterretxeak egindako betiko oraigarria emango die etorritako talde guztietako ordezkariei. Eta hasteko, txalo handi bat eskatzen dizuet, Boliviatik etorritako grupo folkloriko Manuel da Costarentzat. Desde Brasil, desde el estado de Pernambuco, se ha acercado este año al Festival de Folclore el grupo Ballet do Cultura Negra de Recife, Txaloak eurentzat. Hungariara joango gara, Hungariatik oso pozik eta gogotxo etorri izan direlako eta haien musikaren eta dantzen lekukotza utzi digutelako, Hungariatik txalo bero bat, Ilos Bai taldearentzat! Kazakstanera goaz, Astanatik, Naz dantza talde folklorikoa etorri zaiguta oso eskertuta, elaialai dantza taldean Nestor Basterretxearen oroigarria eurentzat ere bai. Txaloak eurentzat! Y también se le hace entrega de la escultura reproducida por el gran Nestor Basterretxea al grupo folclórico venido desde Nairobi, Kenia, African Tumbas. Zorionekoak zuek eta zorionekoak gu beste urte batez nazioarteko folklorearen magiaren testigu izan garelako. Eta eskerrik asko benetan zuei, zuei, ze zuek ere ikusi duzuenaren, baina bereziki ikusi ez duzuenaren gainean dantza egin duzue.
txalo bero bat datorren urtean 50 urte. Eskerrik asko, Gabon pasa, agur!